Eskoriatzako Jose Arana kalean gauz momentu honetan, eta hain zuzen be Jose Arana bera izango da oraingo honetan izenen izana tarteko protagonistia. Bere izena kale batek dako, Eskoriatzako kale batek dako, baina baita adinekoen egoitzak be. Eta bere garaian hemen plazan eusen eskolek be, Jose Arana eukain izena. Baina Eskoriatzarrek eurek, badakixe zein zan bera? Bueno, badakitzu zein zan Jose Arana? Bai, norbait garrantzitsua izan zen, Eskoriatzaren alde nahikotxo egin zuena. Entzun da eta bai, baina ez jakinez. Ni badakitxe pertsona relevante bat zala Eskoitzan, baina ez dakitxe berez zein jan, ez dakit gehixen. Hor badakite bere etxia hor dauela, bera jaixo esan etxia hor dau, baina ez dakite gehixo. Zehatz mehatz ez? Bueno, batzuri ezagunekin xako izena, badakixei herri honetan pertsona garrantzitsua izan zala, baina xetasun guztiak, Ibarraundi Museoko saio altzuak emongo dozko. Saioa altzuak, kaixo berrez be? Kaixo. Bueno, aurreko baten be, Eskoriatzan egin gebenian izenen izana tarte hau, bertan geratu ginen, orduan Eduardo Gorosarri horko etxe baten jaixo salako, gaurko baina kalia bera, ez? Hemen dakun kale hau eukiko izpide, Jose Arana kalia hain zuzen be. Aurpegi asko eukiben gizona, ez da, Jose Arana? Jose Arana izan zen, enpresarixa, mecenasa, musikazalia, danetik eukiben, bai. Danetik eukiben, danetik ineben, dirua be ineben, eta neurri baten, aurpegi horrek danak, zorxau, loteixia tokau izanari, ez? Bai, bera jaixo zen, bertako etxe baten jaixo zen, familia xume baten, orduan nera bezala joan zen osaba baten gana Madrilera, osaba honek euken olako janari denda bat edo, eta antxe lanien ebilela antxetoko jakon loteixia, Gabonetako loteixia, bai. Gabonetako loteixia. Elgordo esaten dane hori? Ez dakit pase, izen eukiko eguen orduan, baina Gabonen bueltakua. Irabazten dugu, zenbat irabazien badakigu edo ez? Ez dakit, ez. Baina, desente bai, gero izituen danak egiteko, ez da? Bai, garairako dirua izango zen. Diru horrekin berakin eguena da, janari denda txiki bat montau eguen Donostin. Bulebarreko eskina baten, eta dendia ondo fanjakon. Orduan, ez dakite hainbeste izen zen irabazi eguelako kriston dirutza, edo izen zen, gero sortu zituen enpresak ondo fanjakolako. Jakin izan ebelako, ez da, diru horrekin zer egin. Bai, zer denda hori gero segiruen handitu ineuen, eta janarixa saltziaz aparte, bankuko eragiketak be inleiken bertan, eta gero ikuskizunetarako eta sarrerak eta saltze zituen. Eta Jose Aranari Zorrexako Donostian besteak beste, bi kontu behintzat bai, zezenplazia batetik eta azten nagusia. Hoixe, bai. Gainera, zezenplazia eguen, berak alokatu eguen lursail bat atotxan, eta esaten da, 30 egunetan altzau eguela. 30 egunetan? Bai, eta hori, 1876an izen zen, okerrez bana, eta, karo, garaian 30 egunetan olako zezenplaza bat jasotzia, egurrezkoa zen hasierakoa, gero ja, eraiki eguen beste mota bateko zezenplaza, baina orduen 10.000 lagun sartze ziren. Eta, karo, orduan bakarlistadak bukatuta, eta Donostira gure eguen aristokrazia erakarri. Eta, zezenketa izan zen izarra horretarako, baina zezenketen atzetik musika kontzertuak eta olakoak itxe zituen, da, lortu eguen, azte nagusia izena jarri, eta, Hori da, azte nagusia berari zorxiako, ez da, neurri baten. Eta Donostik inokiben, Donostin alde ineben horretik, esan behar da, Eskoriatzan bakarrik ez han be, Donostin be, Gros auzuan, okerespan hau badakola bere kalia Jose Aranak. Orduan, jaixo hemen izan, Madrilera fan zan gero, Donostira baita, baina bere eriotzan jaiote herrixakin be akordau zan, eta hortik nola bai ez da, kale honen izena, eta beste hainbat puntutan be, Jose Arana izena topaikia. Bai, berak, igual denbora asko ez zauen herrixen, baina kontaktua mantendu eguen, lagunen bitxartez edo, berak honen berri beti euken. Eta hilzanean dirutxo bat utzi eguen herrirako, eta berak ekixen garaiaretan ez zauela ura etxietaraino ekarrita. Eta orduan berak, pentseta eguen hori, inbiharreko zerbait izala, eta utzi eguen dirua depositxo bat eiteko.
depositxua egin zan, gero hemen eusen eskolak behin ziren. Hori da, oin jabotata dauzenak, baina hemen eusenak, ez da? Hori da, Jose Arana eskolak, eta gero mesedetako ospitala behin egun, gaur egunean zarren egoitza dana. Saioa esan dugu hemen inebela, eskolak eraiki zituela, Jose Arana eskolak, dagoeneko ez dau, eskolia bera, argi dauen moduan, baina zuen museoan badakotzu, ez da, bertako relikian bat edo beste. Bai, horreta daukeu. Guazen bai ikustera. Guazen. Saioa Ibarrondi museora goia zela esan dugu, zehatza esateko Ibarrondi museoan biltegixan gauz bertan dauelako, esan dugun ez da, Jose Arana eskoletako hainbat relikia, eta hause bat, seguru eskoriatzar bati baino gehiago esan nengo esakoela, erloju hau. Bai, 2004 urtera arte eskolia bertan egon zan, eta erlojua hortxe eguen, han, goixen, erdi-erdixen eguen. Hau da, kanpotik ikuste esana, eta hau, atzetik dauken mekanismoa. Beraz, hori, han Eliza inguruan, plaza inguruan ordua jakin gura benak, hause behiketan eben. Eta hemen atzian, daku baita beste referentzietako bat, eta da, plakia bera, ez da? Eskolan izena agertzen zen plakia bera. Hori da, eskolan izena agertzen zen plakia. Honek tentuz borretak gotzu, ez da? Bai, honek altxorrak die, eta bai. Honeik eskoliakin lotuta, eta aipatu dugu, Donostiko Aste Nagusixan sorreriakin, zezenketekin beukibela zer ikusia, eta hementxe beste relikia bat, ez da? Hau kartel originala da, saioa? Bai, originala da, bai. Originala da, orduan kontuz ikutuko dugu, eta honek dia... Eta hau da, zezenketa bateko kartela. Iragartzeko, ez da? Kartela dotoria gainera. Eta hortik urterik edo ikusten zuen saioa, edo...? Ez dut ikusten. Baina, baitu hementxe. Mila sortzirun eta, laro eta, sortzirun. Eunda, isa 150 urte dakon kartela, 125 urte dakon kartela. Saioa ikusten dugu, esan dugu, ez da, han ara eta honai bidizala, Madrilen, Donostin, gero herrirako bitxibela, eta enterrauta be, herrixan bertan dago, ez da? Bai, gainera enterrauta dago, eta bere laguna zen Mariano Benjurek, zutzen mausoleoa edo, marmol zurixan enjako mausoleoa. Horretxekin, bukatuko dugu, Jose Aranari eskainitako tarte hau, ikusi dugu, kuriosidadez betetako pertsonia bera. Saioa, eskerrik asko etorriko gara, beste baten be. Eskoriatzako kale izendik isetatik tiraka, beste bat arte. Pasando agor.